Zaila izaten da, SBS-etik edo gai hola oso generiko batekin korto bat ateatzea, ez? Normalian guk pentsate kortuak eta inditzugu barrutik ateatzen zaizkugulako edo gai bat interesatzen jartzulako edo eta derrepente gai bezala Donostia Itxandik gertakizun batekin, gaina Telmo berak nahi zuen horrekin aurretik korto batekin. Eta zanean, zaitik ez dugu egiten egoera dramatiko bat kontatu, ez? Isla, eta berak bapatean esan zaba. Estropada egunean. Jazta. Hortxe sortu zen, gure historia. Bentsat, estropadetan kokatzea gure pelikula eman digula aukera nolabait uztartzeko festaren eta dramaren arteko kontraste hori, ez? Rodaje garaian, claro, estropada irauten duna. 20 minutu eskaseko bi estropada, 3 eskekin 3. Daukaken denbora grabatu behar deken guztia. Antolatzaileak dena dute hain ondo neurtuta eta gu beraientzat ginen, pesa bat. Itxasuak grabatzea bez da erreza. Mugitzen dagoen toki bada eta trainerak oso azkartoa zelako, ez du ematen, baina... Distantzi luze batea onberdek, ezin dek kaletan sartu, itelean txalupa gainen gehiagin moitzen dek. Kepo jondia Maria biken da. Hasieran beharra esan du, ez, sekula lan egin ez duzun jendeak lan egitea, eta izan da netako lujo bat. Bestela, normalian jotze duzu beti ezagunera, ez, erraxagoa dalako, eta dagoelako konfiantza bat, eta... Konpizidadea. Forzatu azpixkat, azkenean zautzu duztu beste jende bat, eta alde horretik oso politxa izan da. Eta nire beste gaina, harreman berri horiek ere nolabait aurrerago gauzatuko diala. Sensazio bat eukinun, rodajea bukatu ginen, 3 egunera bukatu ondoren, han egon ginen danak, guztua joan ginela etxera. Ez da askotan pasatzen danen zozegatik da. Horre, eman basozkoen aukera, zuzendari ordea aukeratzeko.